Gipuzkoako Goierri eta Tolosaldeko mugan, hortzimuga zorrotz hausten duen gandor arroa altxatzen da. Garai bateko euskaldunek larrunarri deitzen zioten, baina gehienok txabola zahar baten izenez ezagutzen dugu, txindoki. Larre leunek kareari zaharra musker kolorez marrazten dute Aralarko gainetan. Malda piko, aitzulo ilun, zidorrestu eta zoko eskutuak euskal kondairaren orrialde zaharnen lekuko mutu. Bailarako biztanleen sekretu eta ametsak, irumugarrieta, balerdi, gambo, putjerri eta beste tontorretako isiltasunak gorde ditu mendeetan zehar. Egunon, Jon! Bre, doni. Eharra ota, Egunon. Ondo? Eharra giroa. Bai, ez da? Ai. Eharra aukeratu diau, Eharra giroa. Txindoki da igotzeko eta baltzisketa etorri, Euskal Herriko herri askotan ez da hola, Errepide erdinoteik, Ez. Hemen handi bai. Bai, ez da? Handi bai. Abantzizketa, Jon Zubizarreta eta Alkatea. Bai. Baina mendizalea morratu da. Baita ere. Hemen jaio ezkeo, ez da? Zaila dek, ez da? Ez izatea. Ez izatea, ez da? Abitu, Hortzeokoi. Bai. Arkaiz puska baino eleantea. Bai. Ia, gaur? Batek eskukin harbatzeko modun daula. Ia, baina gero idu mardik, Oan izugarrizko moda zeo, gilergi betekin da, gau ez da iotzea. Bai. Gau ez, Bai. Ia, autobusak hemen behardik, Tu sartu erraldeu, txindokia guteko. Bueno, mendia. Hemen jende bultzoa dator, da amezketatik etorri, eta tu sartu, Larraitz, 2 kilometro. Ea ba, ze maizter dakartzan amezketatik gora gaurko honetan gure autobusak. Bilbotarra naz, eta, mendizalea naz, eta aspaldiko partez nahi nuen txindoki igo, baina ez dut aukerarik izan, eta errekitan nago txindoki ezagutzeko. Ne bizitza asko markatu du txindoki. Eta Lourdes bezala, gaurko egunak beste norbait ere marka dezake. Ni Senegal dare naiz, oso pozik nago Euskal Herria eta txindoki lehengo aliz nator. Lehenengo aldia beti izan ohi da edozein dela ere auzia, berezia. Bertsolariek ere ondo gogoan izaten dute lehen da biziko plaza. Jende guzti du bertsolari beti festan da parandan ibiltzen gara, baina, handi ere bertxota horreko naek, ez? Eta gure artean, bart gauean parrandan ibili den inor baldin bada, altxa dezala burua, ikusmira bikaina daukagu eta. Orain, autobusera igo eta gaurko kuadrilla ezagutu behar dut. Egunon danoi, Ongi etorri, da eskerrik asko goizean goize egitzeatik eta gaurko abentura honi ekiteatik. Batzuk ezagutzen zaituztet eta badakit ezagutzen duzuela txindoki, baina jende berriarentzat eta benetan iloera zoragarria izango da, Beraz, eguraldi zoragarria, animo eta lortuko dugu gailurra. Kuadrilla, bagoaz txindokira! Marrantoi barko epa. Egunon! Batxera zueke! Ze mauz? Ondo. Gustora, Mentxe? Gu antxe etorri da, arroz pare bat ordaizpiko gino, Ez da gara txarra hemendik aurrea. Ez da gara txarra hemendik aurrea gozatzeko ere. Da, zeiten duzu hemen. Dana kontrolatzen duzu eta zeatik ditzei duzu eta zuei Samoako alguazilako, nondik datorkizue izen hori? Alzilak ez, ni hartza ibilteko. Eune hemetxe pasatzen dugu eta, kontrolatura itxeitxeu, nola gora iotzeien da, nola bera etortzeien, eta nola ze amateituen da, honek ganadu hona eamandik, beste horre txartxoa eamandik. Eta anekdotaren bat izango duzu, honezkero hainbeste ordu pasata hemen da hainbeste denbora eta. Anekdota lehen hau gehiago izate ziren hemen, zati gazte denboran erromeria oain dela berroi urte horri izatezan. Noski. Oaingo neskapezelako lehenauko getzien, Oaingo neskak nigiztegin nola baino nahi batek esantzien, nola nigiztegin neske nire nitzan oso zuzena eta esantzian jotzen bat derrebez, eroiko ez aldrebez, Eta oaingo neskoik hola hartu balitue gu hartze gaitu nuzten bezala, edituzke hola eta hola engainatuko, Oso ondo. Arke? Bueno, badirudi badatorrela autobusa, eta guk egiko diogu gure bideari. Segi holaxe? Bai, ondo segi. Urren arte. Aio. Eta nahizu arte. Samako alguazilak egunero batzen dira Larraitzeko aparkalekuan, ingurua zaintzera.
Neskak aipatu dituzte, baina ez dakit beraiek ere zuzenak diren. Egunon! Ze moduz? Hau, marro! Abandonik. Gogoz etorri zara, Bai, beti bezala, fuerte, tope. Txindoki ze giroa, ederra, marron? Aparta, gaurko aparta. Enkargatuta ere, zaila? Ikusten jiputren gango nien. Bai, egan, Bai. Hau, kasko hau eta... Ia izaiz etorri oinez gehiago asmotan, ez? Ni saiatzen hauk, beti ere, ikusita guantik inbidik gehiago ematen. Salto txuko asmotan? Bai. Bueno, A ber. edarki ba. Bueno, egunon kuadrilla, Ia, autobusen berotasuna utzita, ia pres gaude igotzeko. Bueno, iratian da ezagutuko duzu, Kaixo. Bera, besteak beste eskalatzailea da batez ere, baina gaur, biok egingo ditugu gidari lanak, eta gutago gehienok, bide nolabait arruntetik egingo dugu igoera, baina irati, marron eta beste batzu, aio, bai, agur. Tximista bidetik igoko dira, hola usart batzu baldin zaudete, ez dago bat ere arazorik berarekin joateko, ni bide normaletik joango naiz. Irati egingo diguzu txindoki, larrunarri, ñañarri nolako azalpen bat? Noski. Bai. Bueno, Zamaotik abiatuko gara. Gipuzkoako Goierrin dago txindoki, Ararako mendikatearen mendebaldeko ertzean. Haren gailurra itsasoko ur mailaren gainetik 1346 metrora goratzen da. Bertara joateko hainbat bide daude, baina ezagunena Larraitzeko aparkalekutik ateratzen dena da. Gaur abiatuko garen gunetik gailurrera 5,2 kilometroko bidea daukagu. Igoerak erdi mailako zailtasuna du, eta 926 metroko desnibel positiboa. Gailurraren inguruetan hainbat zeharkaldi egin daitezke. Orduan, denok batera abiatuko gara, gaur giro beroa dago, norbaitek esango du, ezta? Andoni, aterkiarekin etorri da. Ez. Guardasola ekarri dut. Ze gero hor goien itzalik ez dago, eta txak, ateako dugu. Gauzatxo bat eskatu behar dizuet, Bidean, hasi pentsatzen, Gero eskatuko dizuet gauzatxo bat, baina, dituzuen asmo, ametxen inguruan eto, biskat, hausnarketa txikiren batein, Gero esango dizuet, gero zehaztuko dizuet, konforme? Hau hasiera da, Gailurra, hantxe dago, Punta-puntan. Venga, guazen! Elkarrizketa eta solasaldiak mendi buelten ezinbesteko osagai dira. Ez da beraz harritzekoa itsaspertuen inguruan taldeak sortzen hastea. Gure gaurko kuadrilla satitzen hasi da. Bueno, Gorka, egia. Gorka egia, bai. Egia, orain dainko alkatea. Abaltzizketako Iñaki, orain daingoa. Ondo lagunduta goaz hemen, Herri txiki inferno handi egia alda? Bueno, tarteka izate dituk momentu batzuk gorrago, zailagok, denok ezautze gehan horrekin eta urte askotan ezautze gehan horrekin, saltxak batzutan denboran jarraitu ditutelako, baino... Baino, entero no, 200 biztanle eta 2 txerri. Famoso. Bai, txip eta txup. Txip eta txup. Txip eta txup. Txip eta txup. Nik uste denontza dela berezi etxindoki, gehiemat goizen jeki eta lehenengo gauza hau eixe ikuste deulako, ez? Gure markoa da. Hori bizitza kalidadea da, Baina hemen Jonek baik historio oso berezi bat. Eta zinez du historio berezia Jon Zubizar eta Abaltzizketako alkateak txindokin. Sona eta entzutea handiko apustu batean, korrika apustu batean parte hartu baitzuen. Baina honena, kontu hori berak argitzea izango da. Alkate bezala edo? Ez, bestela herritarren artean desafio txiki bat enginin. Ondala, 2009 beste goierritar bat, Arriarangoa. Eta, arek botazin, ez da? Zatik guk... Erronka, apustua. Erronka bat botazin. Herrin, ezkinela 3 juntatuko, behai txindokia iraziko gineonik. Osea, beha Arriandik etorri, Abaltzizketara... Eta desafioka gaina. Osea, baina 3 baten aurka. Bai. Arriarangoak erronka bota eta nola ez zuten onartuko. Apustua, itxita zegoen. Txindokiko tontorra, nork lehenago zapaldu. Hora, atzen parrez aidana hori ez tepa izango, plasa hori. Bai, tarten hemen. Ja. Dana gertzuk etorri baino, bi itorrituk. Hau alda beste artista hori? Gaudek. Egunon, Egi botaien erronka ordon? Oidek. Bai? Ni botanian, bai. I,
Bazio euskaldunen artean da, hori pagadi gaso esatik, etxe potroik, eta ik holako zehoz esan omen nuen. Bueno, hainbesteño. Ezkenen gauzez noaino juten da, baina ez, era hortan ez. Hau sarta behar du gero, Erbestetik abaltzisketara bizitzera etorri, eta apustu egin. Xabi Lasa delako hau hobeto ezagutu behar dugu horregatik. Gu hiru ginen. Hiru, eta bea bakarra. Bai, gaztea ez da etorri, baina bestea Ordon hori? apustu errematuzuna hemen dago. Hau abaltzisketakoa. Hau bai, bertakoa. Iñaki, ez da? Autotonoa. Gorostu di? Bai. Hirukoteak hasieran ez zuen trabesa onartu. Euren sasoia ez baitzen inor txunditzeko modukoa. Jakina da ordea apustuak mailan irabazten direla, eta hirukoteak gauza bat eskatu zuen negoziaketan. Denbora. Hoxe eskatu gendun, denboa. Bai. 5 hilabeteko denboa bat, gure kondizioa hori izan izan zen. zuen baldintza. Eiko nartu! Bost edo zazpi ezagik zenbat izan ziren, Bosto sei. Bosto sei. Jere oskokak etorri zian, eta argazki batean nahi ziguten, esan genuen, gu argazki ez gehateak hor propiatea ginean, algodoizko, hola, XL, zea haundi-haundikin mozolo arpegi batzukin, eta nik uste imagen horiek gelditu ziala, eta neurri baten entendituak edo atletak edo kompetizioan ibiltzen zen jendeak esaten zuen hiru hauek noa di joazte, hauek hiru hartzai dira, eta hau beste atleta da. Zeuen aldetik, zema jarri zenuten bakoitzak? 500 euro. 500 euro, alde bakoitzetik. Baina, ik 500 eta hauek hiruen artean 500? Bai. Hortan eskaxeago. Hau, arriango! Horre azkarra joanok. Bai, Horre. Baina, ik onartu. Nik onartu, horre. Nek zea zeugean, seguridadea irabaziko zula. Bai. Iritu zitzaigun gure herrin orgulloa jokatzen zen apustu bat zala, eta bai, presio sentitu genuen, bai. Eske, asaltzeuan, abalzizketa se juega su orgullo. Bai, Y arriaran el suyo. Hori biliko zein zu, Xabi, presioa sartzeko hauei igual komunikabidetara dikata. Ez, beraie deitzen zuen, da. Zenbat jende kalkulatzen egin, Iñaki etorri zala Larraitze egun hortan? Beira, nik gogon dauketena, sekula ikusten jende gehiena. Bai, Goizen 8 jendea motxilak eta hartu eta atxonak eta dios, nik aliatu ardiapa eta... Sekulan junetzan are, ioinoan euran. Bai. Ikaragarria izan omen zen. 1000 auto Larraitzen, 2 autobus Lanzadera, eta 10.000 lagun baino gehiago etorri zirela esaten duenik ere bada. 50.000 euro inguru jokatu omen ziren, eta orduko egunkari gehienek eman zuten jokoaren berri. Zeinek irabazi zuela apustu imar bazen du ordun, Hirukotea ala bakarra? Hirukotearen alde? Axari? Korrikalariak? Ni bakarren alde igual. Bakarren alde, ez da? Apustu imar izan ezkero, ez? Bai. Eta azkenean? Zeinek irabazi zian? Irako minak. Hori da txintokiko bidea. Hemen daude markak ezkerretik da. QR-zenetik. Goazen, etorri. Horre pixatzei horre. Honek 6-8 kilo, bai, beak bakarrik 6 kilo eta gero jana eta ropa eta pixka, nahiko. Azkenen metro dituk eta azkenen antzematen dek, karga. Zer dien moitzeko, Bueno, gaur behatuko dituk eta bizkara guztuko dago. Eta azkenean? Zeinek irabazi zian? Beraiek irabazi. Dio! La Rusia! Garbi geratu ezpada ere, gogora dezagun, hirukotea txandaka aritu zela, eta gure Xabi berriz bakarka. Hirukoteak irabazi zuen jokoa, eta txindokiko gailurrean ospatu zuten garaipena, non bestela. Baina benetako irabazleak, mendia bera eta abaltzisketa izan ziren. Beraiek intzien 51 eta 20 zerbait segundutan, eta nik 54. 54. Bueno, justu hori, dena den. Baina seitu zion, Bai. Aurreko seitu intzion, bigarnai seitu intzion, baina hirugarnai asko zan. Galtzea ez zaio inoi gustatzen, galtzea. Baina, hartu behar da hori normaltzaz,
naiz da denai gustatu irabaztea. Bueno, berdeu, bestela, inundu egoteko gora joteako, Txindokiren punta aitz erraldoi, dotore eta trinko bat da. Jende askok bere piramide forma dela eta Suitza eta Italia artean dagoen Zerbino mendiarekin alderatzen du. Alpeetako mendirik ezagunenetarikoa da hau. Egotzari hemen txindokian? Ez, gorengo aldi, bai. Ba, ikusten naz, zapatak ekarri dozuzenak. Beste egokienak, baina, bueno, guia gogorra zari. Nik bakarrik hemen, baina faltan botatzen asko nire familia. Eta zure familia? Nire familiak Senegalen nago. Osa, zu bakarrik zauden? Nik bakarrik hemen. Hori oso gogorra izan behar da, Oso gogorra, falta botatzen nire familia. Claro. Eta zenba denbora ikusi barik? Hiru urte. Hiru urte ikusi barik familia. Neri dutzen jata, ni pentsatzea bakarrik. Oin, laga behar dodala nire familia guztia eta beste herrialde batera jutea ni bakarrik, hori bakarrik pentsatzea, ja, ulea puntan. Eta zen mauz Bergara, bizitzen? Bergara, oso ondo, bai, oso pozik bizi garean, bai. Noiztik, zaozie, zenbat urteia, edo? Baina, 7 urteen bizi naiz, bai. Nik 2 urte. Jendean oso jatorrak, baina daukat hemen talde bat, auzokoko talde bat, jende esku oso zabalak. Eta ja euskara oso ondo dominatzen duzu, ja? Pixka bat ikasten ari naiz. Euskaltegi batean? Bai. Lako ondo. Elatji Bergaran bizi da, eta duela 2 urte etorri zen Euskal Herrira. Historio gogorra du. 6 hilabete egon zen Marokon eta handik Algeciras pateran pasa zen. Bergaran bukatu aurretik gorriak ikusi zituen. Badira 2 urte bere guraso eta 6 anai-arreba ikusten ez dituela. Harritzekoa eta parte batetik eskertzekoa. Osea, azkenian Euskal Herria etortzeak hizkuntza aldetik aukera baino gehiago dago. Aukera bat izan daiteke erderaz ikastea, eta beste bat izan daiteke euskeraz ikaste hori, eta hori benetan eskertzekoa da. Bueno, ya langa. Atzeruz ez dira joatu. Eso aldatu bizkat. Probateko nahi badek. Bai, a ber. Eskertzen dek, Bana lasai, a ber. Ibai jatorra ahi. Lagundu bizkartzea. Mendin nolako lagunak, mendin... Baina hori ez dauka peso. Askotan mendizela ezautzea ditu jatorra gabantza laguntzeko, eta hori kalean ez egertatzen, baina, bueno, eskertu itxen dut. Ia izi. Ramon Agirre ataundarra da. Argitu ez dugun arrazoiren bat tarteko, mundu guztiak marron esaten dio. Mundua ezagutzera atera zen euskaldun belaunaldi baten leguko, munduan barrena ibili da marron, oinez, txirrinduan, kamioian edo parapentean. Bueno, lan gau badekitzu ezertako da, ganaduntzako. Ganaduzalen arazo handi bada behera gestentzaiela, eta orduan, lan gau jarri dute txitura batekin, eta hor oinezkontzako pasaleku bat, baina, jake irikita daun, eta, beti esaten da, langak itxita daunak itxita utzi behar dira, eta atzekoak itxi dezala. Badaude mendiari oso lotua dauden giza historioak. Hoietako bat Lourdes Intxaustirena da. Idiazabalgoa da Lourdes, bertako udaltzaina. Hainbat herrikiroletan aritua, emakume gogorra berez. Bizitzak modu bortitzean astindu duenetakoa da ordea. Ona bere historioa. Bueno, ekipo, igual indugu tartetxo bat, eguzkia berotzen hasia, eta igual momentua da pixkat tragoska bat egiteko, ezta? Bai, ezta? Lourdes, zure historioa nik oso gertutik ezagutzen dut, ze oso Gabili Idiazabal oso gertukoa gara, ezta? Zure senarra zena, Mikel Garmendia, eta txindoki eta zu oso lotuta zaudete, ezta? Hasieratik hasiko gara. Elkar nola ezagutu zenuten? Bai, histori bitxi edezain politia igual izaliteke. Martxoa zan gutxi gora bera, anai ezkondu zan, eta ni dotore gauen parranda junitzen gure txokoara. Gure txokoa. Gure diskoteka zure asko ibiliko zinena. Bai, orduan, gau hartan seguru asko gertu, bai. Seguruna, bai. Bai.
Eta, bueno, laun arte neon, eta ez dakit nundinoa bakizu. Dantza aiteko garai iristen zan, da neskak... Gaina agarraua egiten genuen, Egiten genuen. Hori zatzen ligatzeko modua. Hori zaten zen, erromerietan eta agarrau eta... Honek Mikel egin omentzun. Bai, eske, kuriosa da, baina neskak paseillon juten ginen, ez, o mutilek, bai, neskak juten ginen mutilek barran, eta neskak paseillon. Paseillonan ibiltzen ginen, eta, bueno, ez dakit nundinoa baitzeiten hasi ginen. Ez dakit dantzen gendu ez, zuk hori esan duzu, ez dakit, naiz goatzen. Seguro asko. Aina ausartak ez ginen, hasiera hartan, kostatzen zitzaigun geixo. Baina santzian urrengonen txindoki iranoa. Eta, bueno, alaxe jonon, ez non asko itzein, isilizatoza, bai, baina osondo noa, ez dakit, buf. Hor tarte bat egingo dugu historian, ze, bueno, elkarrekin, ezkondu, Idiazabala ezkondu zan beha, Idiazabala juntzan, eta orain dela 8 urte, bera oso kirolaria zan, ez, herri kiroletan. Kirol zaletasunet gerora sortu zitzaion ikuste dut, eta Idiazabala junezkeo, beha herri kirol zale amorratu ezan. Orendaingoa sortzez, kirolaria zen oso Mikel. Alguazila ogibidez. Geldirik egon ezin eta sokatiran, giza proban edo mendi-lasterketetan ustutzen zuen heldutasun eta sasoi iturria agortezina. Hainbeste maite eta hainbeste eman zion mendian izan zuen ezbeharra. Urtarrila zan, oindala 8 urte urtarrilen goatzen ez oso ondo, egun horrekin, ostiral bazan, urrengo asten festa zetozen, pixka bat, ja nekea hasita zion, festa prestatzen eginen, bai herri kirolak eta bai, bueno, aurretik inberdin lan guztik, eta esan zian, gaur oso nekautan hau buruz, eta bueltatxoat ematen noa, deskansatzea. Aizkorri aldea, eta esan nion, junai lasai. Hori dauket barrun sartuta, eta eskerrak hori esan nion, ze askotan bakizu ez pasatzen dan, guaini bazoaz, hori askotan esaten dut, da nik ez dakit, egun hartan hori esan nion. Kontu eda bintzat, herri kiroletan, bagenduken saio bat antolatuta festatarako, ni trontzan, beha aizkoran, beste batzuk ez dakiz zertan, eta itxura danez, bazuken enbor batan ezautzen zona aldaola inguru hortan, pixka bera esego, eta itxura danez, etzan lehenengo aldi eta entrenatzea juntzan hautza. Eta entrenatzen nahi zela, inok ez deu jakingo zer pasatu zen, baina bintzate, egur hori gainera erudizitzaion, irristatu gintzan, ez dakiu seguro bakarri zalako, bere txakurrekin. Zer gertatu zen ez daki ziur Lurdesek, baina gauza bat dago argi. Gure artetik joan direnak, ez direla betiko joaten, ahazten ez baditugu. Txindokiko zein txoko ezkututan ote dabil Mikel bizi-bizi. Pena, beti behilitzintzazu pena bizitza duntan, pena josita dago, hauek izan balute aukera geixio ezautzeko, zorioneko beraiek ez da suerte hori izan, baina, bueno, gurkin damakiu, bihotzen, holako persona bat euki izan ondon. Daniel, zenbat urte zen euskantzuk, aite hiltzanean? Nik 8 betetzeko. 8, eta anaiak bat gehiago? 10. 10 edo, ezta? 10. Zuek nola gogatzen duzu aite, ez? Ze oso maitea zen, ez? Idiazabalen eta herri inguruan, ez? Ezagun eta oso maitea bai. Nik agoratzen naiz beti ikuste ondo pasatzen uragakin, beti ikustora eta beti irribarra zeukela goan da, Tarteka etortzen zara, txindokira... Bai, nik igual bain gutxixio ez, baina hasiera hartan ni behar norbaitekin deskargatu nire ondo ez hau, gelditu zitzaigun ondo ez eta tristezi hue, eta, bueno, aldimen etortzen naiz, zati din jazu hau, obestatzen laundu jazu hau egiten. Batzutan aserre, bestetan pozik, bestetan, bai. Negar, da... Zaila da... Hasieran zenbat negar egiten dan, ez da? Ikeragarri. Eke bakizu zer hortaz. Zuke bakizu zer hortaz, eta... Eta gero negar hori eta ezin hori eta eskertza bihurtzen jakinezkero ze arindua hartzen duen personak, ez da? Dudik ezein, eta inguru honta etorri, eta behakin zure solas partikular hori euki, eta nei asko betetzen hau. Eta uste lasaitu egiten naizela, martxa egiten dut, eta bueno, jazta, gaurre bete dut nire tertulia inde behakin, eta gustora noa. Oroigarri bat hor jarrita dago, Mikelen omenez eta zer ipintzen du, gogoan daukazu ondo, ez da? Bai, oso esaldi polite da. Senidetan senide, lagunetan lagun, adiorik ez duen betiko maitasun. Nei, Ederra da. Ederra da, nik uste
irakurtzen don danantzako dala zesan handia dauken esaldi bat, eta, bueno, barrunea emateko modukoa. Oso polite, oso polite. Dano botatzen duen falta, baina zoragarri izan zen, behakin bizi izan du nintzen 20 urtek. Guztua gaude, ez da? Eleante. Nik uste, oindik 200 metro jo ditugula, esan, alturan, Eta okerrezpanao, 1000 metroko desnibila daukau, beraz, zer? Ja, hidratauta, krema bota da, eta bingo. Hori da, neuke botatzen, Bagoazen. Izan ere, mendira zertara gatoz ba, ez algatoz hortaxera. Alegia, gailurrera iristeko aitzakian lagun arte atsegin batean egotera, eta besteak eta geure burua hobeto ezagutzera. Ibiliak egiten du bidea bai, baina gaur oraingoz ez dugu askorik egin. Kontua gutzi eta jar gaitezen tontorrera bidean. Marrut, Antonio! Zaimut, ondo! Perretxikutan gaur. Perretxikutan ez, beste martxa bat egin. Mendin martxa bat egin. Ondi zimela bi. Bai. Eutxorri. Eutxorri, igualdek. Eutxorri, Txirrindulari lasterketa bat bailitzan, lehenengo taldeak ihes eginda jarraitzen du. Behar bada, Lourdes eta bere semearen gainditzen lekukotzak auspotuta. Dagoeneko hori Aiturrira iristear behar dute. Zetorri zarete, familia osoa ala? Hau nire semia da, eta hau da Bielorrizako ume bat. Udan etortzen dana. Bai, gero daukagu beste ume txikitxo bat, daga dugula... txikiagoa daukazue. Txian, eta zenbat urteia zatozela ona? Lau, hiru barkatu. 3. urtia datorrela ona. 7 urterekin etorri zen Alexei Euskal Herrira Bielorrusiatik. Itxaso Larrinagak eta haren senarrak etxean hartu zuten bere semearekin batera. Alexeiri kosta egin zitzaion familia berrira egokitzea, baina txindokira igotzea lagungarri izango dute gaur. Gu egon ginean inguru haietan. Bai, gu helburuzen egon ginean. Hau dau Kaukason, da Europako mendik altuena da. Mont Blanc baino altuago dago. Eta dago zure herri inguruan, Bai. Dauko 2652. Azpien ipintzen du mendia suerte. Suertea. Eta zu seguduz, Jonander, lagun berriakin? Ale. Ondo. Amatxok esan duen bezala? Bai, burruketan. Bueno, hortan oso ondo. Oso ondo. Baina ongurtia lehenengoa baino beto, edo zelan, gero eta beto. Sartu izan ume bat, gauza guztia konpartitu behar eta gurasoa konpartitu behar. Jonanderrek hori oso txarto eraten eban. Azkenian, Alexei lehenengo urtean, egoten zen denbora guztian ikerren gainean. Eta gau, Jonander hori ikustean, eraitatxo, neria dala, zaki betidanik, ume bakarra, hori oso gogorra. Gero banatzeko garaia iristen danen irailen edo gogorra izango da, ezta? Bai, bastante gogorra. Sobre todo 2 hilabete eta piku hemen egon eta gero, bai, gogorra izaten da. Negarrak aeroportuan, egoten dira. Bai. Bueno, azkenean bere familia da ere bai, eta bera parte batetik bai juteko desiatzen egoten da. Orduan, Gabonetan berriro etortzen da, orduan, ez da hain gogorra izaten. Hori, joten naiz Belaruse poxik eta triste. Zaba, joten naiz ora, poxik dakat goku itortzeko niri ere, eta niri ere bera ikustea, eta niri amatxora, eta hori, eta triste zeba, hemen dago ere nire amatxo eta itatxo, eta nire anaia ere. Handa osume pila bat. Osak, nik gonbidatzen zaituet, danak, animatzeko, ume bat ekartzen, bikartekin, ipintzeko kontaktuan, ume bat ekartzeko beharra dagota. Bai, bitu, lehenetzen ikusten mugarra, toainan ikusten da, puntia hura. Harri puntia hori piramide bat ematen du. Eta usurbenatzen, oiz. Oizean hegazkina eta erori zala eta famosoa da mendiura. Bai, famosoa da mendiura, bai. Ni igotan nago, handikane
eskalatzen, hemen ikusten da pixka da aproksimazioa eta aristara pixka tortik igotzeko. Ni beti bilatzut igual... Ja, hauntzak bezala. Nei puntu hau asko gustatzen zait. Aldaketa horregatik, ez? Giro bat egiten diozu, mendi, ematen diozu giro bat, eta oso politia da bai. Bai, urgutxikin etorri naiz ni, eta badago iturririk hemen betetzeko aukera badago. Iturria? 5 minutu. 5 minutu gutxi gora bera, ez da. Venga, guazen iturrira, a ber. Guazen. Ara. Zautzen degala? Bai. Enon. Antonio. Zer dugu? Emitxe. Enon, Enon, Zer txindoki di buelta, o? Aliatu be, lepotio. Bai? Bai. Mingo bastarra gari ezautzizkik. Bai, bastarra. Behorreta etorrita hola. Bai. Zabatzizketakoa? Bai. Bizire bertan? Ez, behar soinen bizi. Zer, behorra dauzkezu? Bai, behorrak, bai. Asko? Gutxiko? Asko, 10-etiko baizaten di, gutxiko. Osea, 10 baino gutxiko? Bai. Hortan utziko dugu. Bai. Gaur ere ikasi dugu zerbait horratio. Sekula entzungabean nintzen, 10-etik gora abelburuk zedarritzen duela asko eta gutxiren arteko muga. Jakituria deitzen zaio horri. Antonio Zubeldiak ez dara malferrik bizitza osoa txindokiko magalean gurasoekin ikasitakoa, ez zaio ahaztu hala ere. Hemen pinu diau eta bengarri bat eretzan izango hau, pinu diau. Ez, nisean haituta naumen. Segan? Bai. Belarra ontzeko? Ontzeko, bai. Ontzeko, bai. Hemengo politia hau, Bai, eharra. Hemengo arnasa, eharra, bai. Noiz zi behinolako buelta txikiat eiteko. Hori da. Bai. Oso ondo. Egongo bea? Bai. Venga. Arte. Bai. Bueno, ni gora, jomedia. Bai. Bueno, berriz egora. Bai, gora. Apa, equipo! Bagatoz alako baten, Como que pasen garaia esate dut hortika. Bueno. Ez du beste tardau, Ur pixka hartzen utzi, Eguzki galdatan gabiltza gai eta ur freskoa eskertuko dute gure zintzurrek. Oraingo patxada bordea, iruditzen zait, goran, txindokiko gailurrean, apurtu egingo dela. Gure arteko norbaitek ez usteko latza eraman behar duta. Bueno, hau da, irati hau da, bide gurutze zea hori? Bai, tximista bidea. Beldurgarria o zer da hau da? Bueno, ikusiko dugu. Tximista bidea, zer da? Oso pikua da edo? Bueno, bide laburragoa da, ez dakit azkarrago egoko garen. Bueno, guorti joango gara eta gero ikusiko dugu, eta ikusiko dugu. Hori da, bai, eta naiz bakarrik jungo, nik uste de... Marron seguru, ez da? Marron nirekin etorriko da, bai, eta baita Elena. Motxila horrekin. Hau ez dira semeak, Elena? Semeak dira, bai. Bi semeak? Eta baten animatzen dira. Daukate, sekula igo ez den norbait badago? Segur asko, zu, Álvaro. Zu Bilbotara izan da, venga. Animau beharko zara. Hori da. Perfecto. Baukagu taldetxoa. Gazteizkoa, zuek, nahi duzu egigo? Bai. Bueno, gogor xamarra da, baina, bueno. Bakoitza bere ritmora, presiorik gabe. Zuek hortik gora joan, eta, Oso, bai, eta gero... Ia, gero amaiketakoa hor hartzaien borda badago, Bai, berriro gazta-gatera jongo zadazu. Bueno, ematen badigu, Bueno, gero arte orduan, Bueno, bai. Guazen hemendik, Gero arte. Venga. Larraitzetik txindokira doan bidean eskerretara hartuta abiatzen da tximista bidea. Izenak berak nahikoa esaten du. Zango harinak eta ausposako edukizkero tximistaren abiaduran iritzi baitaiteke txindokiko tontorrera. Hementxe egiten dituzte entrenamenduak mendi lasterketetako korrikalariek. Eta hemendik pasatzen dira hainbat lasterketa. Bueno, lehen da bizi, nongoa zara? Ni jaiotzez ordiziarra naiz. 20 urte ordizin bizi izan du nintzen, gaztetan, da gero ezkondu eta Beasainen bizi naiz. Beraz, inguru hau ezagutu egiten duzu ondo? Bai, Aralar beti izan dut gustoko, txikitatik aitakin etorri izan du naiz mendia, eta gehien bat Aralar aldea, eta bai ezagutzen ditut paraje hauek. Eta noiz hasi zinen? Korrika 35 urtekin hasi nintzen. Ia bisemeak Aritz eta Aitorrek uste 6 urtez euskala hasi nintzen korrika. Ematen du, ez? Baten batek pentsa gezakela, igual, 35 urte berandu xamar dela zeo zer da nola kirole batean hasteko. Bai, nik uste ez dala oztopo adina. Azkenen gogoa eta gustokoa eta motivazioa hori da garrantzitsuena. Gogoa eta motivazioa beraz garrantzitsuena. Horixe da Elena Kalbilok falta ez duena. Beasaindarra eta erizaina, mendi lasterketetan aritzen da, eta besteak beste, gaur gabiltzan mendi honetatik igarotzen den 100.000 lasterketa irabazi zuen. Zenbat alditan egotzen dituzu aldapa hauek? Gehien nio nintzen urtea izan zen,
kopa, vertikalen kopa izan zanen Euskal Herrin, eta orduan ere txindoki sartzen zen koparen barruan, eta makina bat aldiz dio nintzen. Asten igual 3 lanetik atea, kotxen larraitza etorri eta igo eta jetxi. Bai, azkenen gure ama, etxen ikusten ditugu, lan zikine ikusi bezala ez, entrenamentu guztik eta hori ikusten dugu, eta gero guri baita resulta ematen duen emaitzak guri beste zea bat ematen dugu ez, emozio bat edo. Hemendik etortzen zarete normalean? Bai, ibil izaten gara bai. Pizkat zaila da, ez? Bueno, azkenen ja ohituta baino, bai. Aldapa handia da bai. Eta zu nun zatoz ba? Gasteiztik. Gasteiztik, eta ezautzen zenun txindoki edo noiz baiti jogota? Ez, hemen inoiz. Handik mendi nebituzea? Bai, normalean bai. Ez asko, baina... Gasteiz ingurutik ze mendi edo igotzen dituzue? Gorbeia, batez ere. Kaixo Erati, hemen Andoni. Zer modu zabiltzate hor, tximistan gora? Andoni, haupi, bai. Hemen ondo, oso ondo. Gogorra da, gogortxua. Pixkate nekaturi goaz eta nahi gut jarraitu eta geroxago kontatuko dizut. Ederki, Segi, gora, animo, Aio, gero arte. Venga, guazen gora! Yep. Kuadrilla! Si mendizaleak, aso eta zelaiak, mendi tontor gainera. Hantxe dago tontorra, Gobea dugu, ezekea, ez zabide txar. Hori! Torri. Bitu. Han ikusten dituzue? Holako, putreak edo saiak, ez? Ardi bat ari dira jaten, Zuetako norbait oso gaizki ez da ongo, ez? Behitu han txindokiko gailurren zenbat sai dabilen, zenbat putre, Bestela esan, eta bera bidaliko dugu. Ualatxo! Eta non didatoz putre hauekoa? Ba, igual Nafarro aldetik, hor jaten haitu die, hona etorri dago ikustea, berzer dagoen. Bai, Hauek baina aprobetsatzen du termika bat, hemen dago termika bat, eta hain giratzen nahi die. Barro haize bero ateratzen da, eta bere aprobetsatzen dute, altura hartzeko eta mantentzeko hor. Airean mantentzeko eta... Ikusi, ze polita irudi, Oso polita da, ikusgarria benetan. Ez da dugu jana moduan ikusten gaituzten, ez? Ez. Espero ez. Hauek ez atakatzen. Horiek lur hartu ezkero eta jaten hasten bade kosto haiten zaie gero aire hartzea. Bai. Bertsolarian hundia, horratzen. Hasi ez tarria behotzen, zahatuan horbait ekarri du? Bai? Venga. Bazkari legea. Zein hasikoa? Egia esan bakarrik etorri nahi, zenekin zeinekin aurkituko nintzen, da ikusi eta azkenen antzeko parezido jende asko etorri gala, eta orduan horrek egiten du ingurukokin irekitzea bat, eta oso konbertsazio politiak eukitugu, eta jendea ezautu, eta hori beti da positiboa. Eta ni egia esan, ez dauket gogoan hainbeste jendekin sekula etorri naizenik. Oso jende diferentea juntatu geha hemen, eta aukera izan dugu batekin, da bestekin hitz egiteko, jende berrie, bakoitzen mundu diferente batetik datorrena. Beira, ekipo, beste taldea, gelditu indira mokautxoa jateko, igual guk ere berdin indezakegu. Ez da gara txarra, Igual pixkate atxeen Artur, pixkate dan eta azkeneko txamparekin aurretik. Eta hori albokari da jotzen joan eta dantzan ari dira, Bai, dantzan ari, bai. Bira zioto pasatzen den hori. Bertan festa. Da, hemendik ze gaiur ikuste dira, Marron? Ba, hemendik, hor ezkerreta ezgorri baldin badugu, eskubeantz aloina uzten dugu, burutu berri, eta han atzeatzean Gorbeia. Bera, Gorbeia egon gara. Deskubiago, gain zorrotz hori da Udalaitz eta gero Anboto. Hori da, Anboto. Eta, eskubiago ja, Mugarra eta Durangesako mendi kaskoak. Eta gaiurretik ikuste dira hori ikusten da? Bai, eharki, aurrez aurre, bai. Bai, ikuste da Beriain. Baita ere.
Eta herni ere ikusten da gailurretik? Bai, aurrez aurre, iparraldea aurrez aurre. Horiek danak igotzeke dauzkagu oraindikan? Bai, juzute, pauso batzuk. Bakagu, bai, bakagu oraindikan disfrutatzeko... Hori da, hola hartu behar da. Mendi pila. Gozatzeko. Bai. Bakizu ez da, bertsolari pare bat etorri da gurekin, mendizaleak eta bau mendia, baina bertsolariak eta bertxotan egin gabezezu alde ingo behar zain darrok, Bueno, zeo zeingo jau. Iñaki Apalategi, Aitor Sarriegi, zeingo zue? Bion arten ingo ju, zortzi. Bion arten, Bueno, Txindoki, Beltzulegi, zuen esku? Nunbait nahiko gertuan daukate tontorra. Baino gelditzen zaie tarte bat gogorra. Bai. Luze xamarra ere bai, begiratu horra. Goraino iristea ez da derrigorra. Bueno. Nekauta ikusi dut Andoni Aizpuru. Zartzen ari data, seguru. Jada nekatuaren itxura hartu du. Bion artean edo igoko aldugu. Eta handaude beste gure balienteak. Orain ez dira lehen bezain potenteak. Ximistan gora pozik ze inuzenteak. Hartu dien neurria alda patenteak. Oso ondo! Hori gogore bada, aurrokari bat eta bertsolari batzuk gure ingurune menukitzea, mendia jotzen ez da egunero ikusten den gauza bat. Da, Marronzuk harreman handia kasu mendiarekin, ez? Bizitza osoa Bai. mendiari loturik. Esan dezago, bai, txikitatik baserrian jaio eta handia eginan Arralarko lehen pausoak egiten eta Arralartik urrutia ikusten zen mendikate bat, Pirinetara eta... Marron ordea ez zen geratu Aralartik ikusten zen mendikate horretan bakarrik. Beste asko bezala, mendiak Alpeetara eraman zuen. Ondoren, Himalaiara, eta azken aldian parapentea hartu eta zeruaren konkistan ari da. Gero, parapentea egin eta? Bueno, hori betik oso txikitatik baita, nik uste dut mendiaren zaletasuna oso hurbil izan badugu, egan egiteko hori betik amets izan dut eta bueno, neo ni junauk, nire bidea egiten. Atzamarra egin nola... Bueno, atzamarrak ez baino, sentitu iten duzu, kontatu dut eta komuniko paper asko bide ditugu. Manga bezala, aizean undi dator eta batzut. Sentitu iten duzu, bagizu noiz, aiza sentituta noiz salto egin dezakezu. Hori zaila izate askotan, neurtzea eta noiz esan orain baita, orain ez. Lehen eskatu dizuet amets bat pentsatzea edo, etorkizunerako, denok izate ditugu olako, goguak edo, Orduan, oain eskatuko dizuet, boligrafotxo bat hartu, elkar banatu eta hemen idaztea. Baina, bakoitzak bere sekretutxua edo bere hartu idatzi, eta gero esango dizuet zertarako dan. Pasa, atzuk? Benetan esperientzia oso polita da, oso ona da. Eta, jendeakin bai, benetan ambiente oso polita bai, benetan bai. Idatzi zeo zer, Mamadu, eratzi, etorri. Bai. Zuek ez idatzi, ez? Zuekin hitz egin nahi nuke, ze, hemen amaiketako egin du lekuan hortxe dago, ez da? Borda polit bat, hartzai etxola edo txabola edo esaten diogu guk hemen. Azpeitiko hartzain badago, Abel, da bere Andrea, Ana, eta bisita bat egingo digu. Senegalen, egon zara zu, noizbait, txabola batean? Ez. Ez? Zu? Ez. Ez? Baina zu Bergaratik Urbiara eta joango zara, ez da? Baina mendira bai. Mendira ez. Baina Urbia ere mendia da, ez? Urbia bai. Txikia da, Txikia bai. Bale. Baina hori txindoki da. Txindoki. Guantxe gatoz, Bai. Gorde pixka gutzako. Ez nuen itxaropenik, ateratzeko eta guantxe bat-batean mendebala sartu da, brisada politiatela eta, ikusten dut ateratzeko aukera bikaina bai.
Andoni, entzuten? Bai, irati, zer dezu, Marronekin gaude hemen da, takagu zuei itxaroteko demorarik geizea ontxe dagoela momenturik onenean eta salto inberdula. Guatik egin dezala gaina ikusten zaituzte guan, ia tximistaren bukaeran beraz, zuen esku, konforme? Ados, Andoni, venga ba. Gero arte, begira ongo gara. Aio. Zituzu sentitu aizea? Bai. Bai, entzuten da, beste aldean, Aurbetik. Falsa alarma. Venga, opa, marrón, Venga, ahora. Opa. ¡Qué subidón! ¿Habéis en verdad? ¡Aupa marron! ¡Txapeldun! Guk hemendik errez txalotu dugu, baina zuetako norbait sartuko litzeke horrea botatzen. Ue bezala. Ez ni bintzat. Increíblea, Ez beretu. Ze ona! Hain dela ja 35 urte badira ja hasi nitzela egan, eta, bueno, ondo, zure buruakin bakean eta soseguan, eta bueno, bai, hegaldi poli batek, beteta, aseta guztien zaila. Justu, guain dela 2 aste, istripua izan zuen lagunoi parapentista zane bai, eta, egia, aste santun ezaututako lagun bada, baina oso, denbora motz oso intenso izan da, eta alpetan ginala gertatu zen ua, eta behakin hitzartutan ekan hegaldi bat iteagoen iraia udazken parten, eta pendiente dakaten zerbait da. Behintzat probatzea noizbait parapentea, 2 plaza baten edo, eta geho ikusiko ikasio ez, baina gogoa baukat, inbirile eman dit. Ara! Ello adarra, Hoi da adarra. Bueno, eskarrik asko, Arratsaldeon, Ondo? Bai, zuek bai. Gure bai. Beltzulegi txabola. Bai, hona. Zu Abel izango zara? Bai. Abel? Bai. Eta Andrea? Ana. Ana, eta han semeara ikusten dut? Bai, Ander. Ander, eta hau agarrotzailea? Amaia. Gazteik, hasi da agarrotzen? Guazen. Hemen, Ondo, zuek bai. Eta euskeraz gaina, Euskeraz gaina, Abel, hori da, meditu, Nekauta datoz, Abel, jarri hemen, jarri. Eta azpeitiarra nolatan hemen, Aralarren? Garai hartan, hartzai asko zan, tan etzan lekuik, txaola batzuk utzi zen hemen, eta hona etorri ginen. Oen dela zenbat urte? 20 urte. 20 urte, Eta arrezkero, mendi hause du lantoki eta bizitoki, Abel Beltzulegik. Udapartea, bertan pasatzen du bere emazte eta 12 urteko semearekin, 600 buruko artaldearen gobernantzan, eta nola ez, gaztagintzan. Hemen bideik eta ez dut ikusi, hemen mandoa eta asto eta gozaldi bai, baina orduan... Oso leku ona eta politia, baina horrekin hiltzea gaizki. Hortik gu igoian leku bat igotzezate hor, larraitzik? Mando ginda hortik hilder da traste egartzeko eta... Zailtasun hondik, zailtasun hondik. Gero, ardik hemen jarein hemen eta ardik horri biliko ez da, ez da zaindu beharrik kalen bezala. Zaindu berri ez, baina laino ginda. Beti gainen non berdu. Hemen gabiltz izenakin, txindoki. Larrun harri, nainarri, eta zeate txindoki txabola baten izena otezan, eta bazan txabola bat hemen ingurun, ez da txindoki? Hemendik, ikusiko zu hor esku eta borda bat, guain eular esaten jo, baina hor izen bertzun, horren ondoan beste borda txindoki izenekua. Eta azkenen, mendik hartu txabolan izena, ez da? 20. mendean hartu zuen gaur egun eroria dagoen txabolaren izena. Eta arrezkero, txindoki izenez da ezaguna gehien bat, garai batean 2 modutara izendatzen zen menditzarra, larrunarri edo nainarri.
Bueno, gora, junberko dugu mutilak, Oendik gailurran dago, Venga, guazen. Behin honean etorrezke ikusi dakozu. Bai. Ze bana, ze... Ara, uste sorpresatxo daukala, Gazta bana? Bertan indeun ba. Jode, eskarrik asko, Bezu zeu sai ederra, behitu. Eskarrik asko benetan, Venga, etxea ez diaiatuko, ez dut uste, Poltsa gauzko ban, lasai. Mina esker, Gure eria ez dago hori. Eta oso pozik nago hola ekin benetan, bai. Zake, Bergara hori niretako da, Barkatu. Taldea, erritmo honean doa azken maldapikoan gora. Nekatuta bai, baina gogotsu eta alai. Honena, gailurrean zain dagoela jakitun. Gainera, tontorrean, beste taldearekin topo egingo dugu. Gailurra, helburu eta topaleko. Tximistak! Tximistak, tope! Bai! Jolin, bai, maldangora. Betik ikusi dugu marronena. Increíble izan da, Edarra, Venga, guazen, azken txapa, Apa ekipo, guazen. Bai, gogora baina polita. Oso gustatzen zai. Doinu bat Jende guztia esaten oso gogorra zala, kojonaute etorrenaz. Baina, bueno, behintzat orain arte, ondo. Oso polita. Gogorra baina polita. Luga. Arindu ezin nabil. Nik ondo doia. Txapeldun. Venga, gutxi falta gaia. Bai, gutxi falta da. Guazen, animo. Vale, guazen. Venga. Arrazoi dute Bauka zerbait, ez dakitan espirituala, ez dakit, baina zerbait bauka, ez da? Errespeto bat, eta igotzea kostatzen da, eta zairua gertuko ikusten da, eta lurrare lasaiago ikusten da goitikan, eta... Hau, Pandoni! Aldapa gogorra, gaur oso eguraldi beroa indigu, Mendian oso gutxitan izaten da eguraldi beroa, eta hala ere, nik uste bidean ez dugu inor utzi, ez da? Dana gaude ben. Behinako dugu. Gutreak ardia jaten bai, baina gutako inor zuten da. Oso ondo, zorionak dandan hoi, bidean eskatu dizuet, zen ni mendi gailurretan egia esan askotan egin dut hori, ez da asmatutako gauza bat etorri eta bidean pentsatu eta halako eta hausnartzeko eta oso leku polita da mendia. Orduan gailurrera etorri eta, zeo zer eskatu edo desioren bat, edo asmoren bat, eta hor eskatu dizuet idazteko, beraz, atea txarteloiek, poltsikutik edo motxilatik edo, bakarren batek irakurri ezala gutxienez, Leirez, irakurri nahi dezun bezue? Ia, zer idatzi dezun? Tximista... Txindokira igo eta txirrista batetik jaitsi. Zer polita! Hanea ametsa izango litzeke, urrungo eunen baten etorriko bagine, Euskal Herria aske bat eukitzea. Oso ondo, oso polita, Ia, Gema, irakurri zurea? Begira nago horko bide berrira, zoragarria. Azken egunetaraino, mendiari begira. Hau zoriona, gora Euskal emakume mendizaleak. Oso ondo! Itxaso, zu ere hor txartela eskuan ikusten zaitut, aurrera? Bai, nik niretzako ez dut eskatu, uste hori sorte handia dakatela, dakatenekin,
Da orduan, ipini dodana da, Elaji eta bere egoera berdinean dagozen pertsonek euren familiegaz elkar daitezela. Oso polita, Elaji, Bueno, Mertxe, zuk ere prest daukazu eta nahi duzunean. Prest daukat. Elaitxek bere familia ikustea. Bueno, ze polita, ezta? Bueno, bertsolariak azkenean gailurra lortu duzue, ia ze idatzi duzuen? Bi hauena entzun da, nerea normala, eta kontatuko det idatzi bezala. Besteena entzunik idatzi detala, Elajik familia ikusi dezala. Bueno, oso desio polita idatzi dituzue. Elaji, badauka zuretzat hemen nik gauza bat, torri hona. Ia entzun eta ikusi. moom xam naa ñàkk xamante nañu wala xamante ne guñu mais nag affaire yi métti na mais jàpp doo bàyyi rek day baax incha allah métti na mais day dem waaw aar bi moom noonu la mais nag am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax baax. yaa ngi bëggee El moom borom xel la mooy borom xel la parce que borom xel la mooy xel Zer, gustatu zaizu? Lasai. Bueno. Sorpresatxo hau eskaini nahi izan dizugu, Euskaldunon errespetua erakusteko eta azken batean integrazioa aipatu dugu lehen, ezta? Ze garrantzitsua den, ezta? Zuen integrazioa eta errestea eta gure aletxoa jarri nahi izan dugu. Nortzuk agertu dira hor? Bai, aitak. Bai, eta arrebak. Eta arrebak eta, ezta? Oso ondo. Bueno, eskertu nahi nioke gainera Mamadu etorri hona ondora. Bera ere emozionatuta dago, baina Mamaduk egin du ahalegin handia txindokira etortzeko eta batez ere lan handia egiten du handik, Elaji bezala etortzen direnei laguntzen, ez da, Mamadu? Sorpresa oso handia, gaur bai oso pozik baruan. Bai. Oso pozik, eta danak bai oso pozik nago. Oso pozik nago, eta gora Euskal Herria. Oso ondo! Txindokiko gailurretik ez da ikusten Elatxi eta Mamaduren sorterria. Urrun dago Senegal, urrunegi. Mendia ezer bada ordea, elkartasun gunea da. Euskaldunok askotan izan gara etorkin historian zehar, eta besoak zabalik jaso izan gaituzte munduan barrena joan behar izan dugunean. Oraingo Euskaldunok ez genuke hori inola ere ahaztu behar. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.